Kaixo, ongi etorri, bueltan gara erronkak berbagai, mailinguru sorta honetako saio berri batekin. Tira, udaberrian hasi eta urte amaiera bitartean hainbat egin ditugu eta egingo ditugu. Goienaren 25. urte urrena dela eta aurrera begira jartzeko helburu argiarekin. Zalantzarik gabe, erronka asko ditu gizarte honek, orain 25 urte ala zituen eta orain ere badauzka makinatxo bat. Ongizate emozionalari buruz hitz egiteko elkartu gara gaur. Esango nuke gaurkoaren aldean gutxi hitz egiten zela duela 25 urte gai honen inguruan, baina zein puntutan gaude, egoera zenbateraino da larria, zeintzuk dira ondoez mental nagusienak gaur egun, nori eragiten diote. Tira, galdera asko dira, nahiko genuke erantzuna eman danei, saiatuko gara horretan, eta horretarako adituak eta arituak diren 4 lagun gonbidatu ditugu gurera, ongi etorri eman eta aurkeztu egingo dizkizuet. Alde batetik gurean da, Olaia Arrese, San Juan de Dios Hospitaleko erizaina, ongi etorri Olaia. Mi esker. Alex Muela ere gurekin da, psikologoa, EHUko irakaslea ere bai. Beste aldean hemen aldamenean Idoia Madari eta dut, psikologoa da bera. Eta Teresa Arantzibia ere gurean da, Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta MIK ikerketa taldeko kidea. Tira, ongi etorri danei, benetan denbora eskaintzeagatik ere bai. Lehenengo eta behin, egoeraren argazkia egiten saiatu nahiko nuke. 3 galdera egingo dizkizuet batean, uste dutelako lotuta ere badaudela. Hau da, zuen iritziz zeintzuk dira gure gizartean zabalduen dauden ondoeza mentalak, zerk eragiten du min hori, eta zein ondorio edo jarrera dakarte. Eta hasteko adibidez, Olaia, zuri emango dizut hitza. Kaixo danoi. Nik esango nuke, asko dira, baina bereziki gero ja denon artean luzatuko dugu ze lista luze izen leike, baina holan garrantzitsu batzuk jartzekotan puntuak, esango nuke lehena estresa izango litzatekela. Estresak gaur egun dagoen bizitza mugimentua, ordutegiak, lanean gauza guztiak bete beharra, ikasketak, nerabentzat, orduan estresa da puntu handi bat. Gero dakarren antsiedadea da, beste puntu handi bat, eta antsiedadiak dakarren depresioa gero, beste ja puntu aurreratu bat bezala. Bakardadea esango nuke beste bat izango litzatekeela, beste puntu bat landu beharko genukena bai, bereziki nagusietan. Eta gero ja nerabekin gehiago lotuta, nek esango nuke bai identitate zalantzak, ez? Gaur egun dauden autoestimuakin lotuta, gerora beldurra eta horrekin lotuta dauden zalantza guzti horiek nerabetan bereziki. Bueno, Olaiak atera digu, argazki txiki bat, zuk zure esperientziatik Idoia, bat zatoz? Bai, guztiz adoz, Olaiak esandakoaz, eta sartu nahiko nuke igual beste irizpide bat bebai, ezta? Igual dana patologia poltsaren barruen sartu biharripe bai apurtxu bat begiradie zabaldu daigun, eta gaur eguneko bizimoduek, gaur eguneko gizarti horrek sortzen duzkun ondoez emozionala bebai kontutan hartu bir dugu. Berdaben garrantziz eman berjako, ezin duguen, ez da zer gertatzen, hori pasoko jatzu, hori ez da garrantzitsue, baina ez daigun hori gaixotasuna bakarrik moduen ulertu bez, ez da. Eta ganera, dala denpora bat, berton ingendun zen hitzaldi batzutan, aipamen bat intzogun oneri bebai, ez da, presgauz datorren olatu hau, surfe hau alizieteko, ez da, honegaitzok, ansiedadi, depresioi, bizek naztaute, zelako nerabik daukoguz, gaur egunien, gure ondori jodi, horren erabiok, gure ardura da bebai, eta bakardade hori, eta batez be, zer gertatzen jaku gaur eguneko gizarte honetan adineko jentiaz, zer eitzen gaoz, baina, gero aurreratxo egul pare badatu edo botakotez, baina bebai egul kontutan hartu alizetie, danon esku hartzie dala garrantzitsue. Ez dala profesionalena bakarrik, edo instituzioiena bakarrik, baina, bebai bai esan berde, hau, osasun publikoko arazue bebai badala. Hor bakarrik ezin dugu itzi, baina guk gizarteko parte garen ez bebai, horreri bebai helduen bitzugule. Bakotxak aldaben neurri zen, exigentziakin eta bebai, kontua apur bat euki daigun. Alex, zuk identifikatuta dituzun ondo ez da nagusiak horiek dira? Bai, ni pizka bat
orokorrian hitz egin baino, gustatuko litzateke igual nire kasuan, horretan lan egiten dut gehien bat, nerabezaroan zentratzea, ez? Hemen atera dira gai batzuk, baina hor nerabezaroan ikusi, ikerketa berri batean, Espainiako Ministeritzak egindako ikerketa berri batean, oso, eta niretzat oso indikatzailea da, ze beraiek aztertu dabe, zeintzuk izan diren hospitalizazio gehien sortu dituzten gaitzak, ez? Naiz eta Idoiak aipatu den bezala ongizatea beste, ez? Esferaren zati bat da, ez gaitzak, ez? Eta hemen garrantzitsua da aipatzea, ez? Bueno, azkenengo ikerketa honetan ondorioztatzen da osasun mentala eta ongizatea krisian dagoela. Gaur egun pandemiatik ona, eta hori niretzat oso gako garrantzitsua barkatu. Zen eta gaur egun bizi garen egoeran osasun krisi batean bizi gara. Eta hospitalizazioak, hau da, muturreko, min mental hori edo osasun mental arazo larrixak, hospitalizatzeko, egoera nahiko larrixa izan behar da, nerabezaroan adibidez, hor betikoa daude, ez da, nortasun eta elikaduran hasteak, ez da, oso, edo depresioarekin, lotutako azkenean komorbilitatea handia da, ez da. Baina, ikusi, eta niretzat hau oso gako garrantzitsua da, eta gehien hasi diren gaitzak izan dira bi batez be. Eta bat da, hiperaktibotasuna eta atentzio gabeziarekin, TDAH-arekin lotutako arazo komorbidoak, ez da, eta ja hospitalizazioak asko igo direla honekin lotutako gaitzekin, eta beste bat, eta hau bai dala larrixa, batez benen nerabezaroan, suizidio jokabidearekin. Orduan, honekin zer esan nahi dugu, batetik, krisi batean, osasun krisi bat, eta hori hor dago, beraz, honek eskatzen dago, ardura, osasun arazo publikoa da, eta hori, Idoiak esan duen bezala, ez da, baina, garrantzitsua da, eta Idoiak esaten duen bezala, komunitatea, martxan jartzea, eta nolabait gehiago inbertitzea osasunean eta ongizate emozionalean. Bestela krisi honek, litekena da ez etetea eta ez eukitzea behar duen laguntza. Bai, gainera esaten duzu, areagotu egin direla hospitalizazio kasuak, ze neurritan? Portzentaiak hemen ez dauzkat, ez ditut ekarri ez, baina batez be, ez dautena ez, hemen kezkagarriena, portzentaiak badaude, eta gaina ikerketa hori oso ondo eginda dago, eta ez ditut ekarri, baina garrantzitsuan ere da, batetik, ondorioztatzen dela da, osasun krisi batean bizi garela, eta gero bi gaitz psikologiko horiek, eta batez be bat, dela suizidio jokabidea, totolesioak, eta gogoratu suizidio jokabidea eta totolesioak osasun arazo publiko bat dela, ez dela bakarrik osasun psikopatologiko bat. Ezta? Orduan, horrek asko hasi dela, ez? Eta orduan, nik pizkat hori nahi dut gehien bat mai gaineratzea. Bueno, Teresa, zuri ere galdetu nahi dizut, eta bide batez aurrera egiteko zerkera egiten du guztia, eta libre erantzunek bakotxak zuen bizipenetatik eta zuen profesionaltasunetik. Zerrendan jarriko nituzke eurok esandako guztiak, ez? Zerk eragiten duen, hainbeste horraziko gara eta nahi zuek nahi duzunian, ez? Ez dakitxe Alesek esan duzuna, hiperaktibitatea, baina bai zentzuaren, bizitzaren falta hori bai lotzen dut bigarren kausa horrekin, ez? Esan da, autolesioena eta horrekin lotuko neuke, ez? Bizitzari zentzua topatzea esan nahi duzu? Bai, nik uste dut badaukula beste batzuk badare, ez? Baina horrekin nik asko lotzen dotzat ikusten dugunari. Eta ze ulertzen duzu horrekin? Galduin jo, nik uste dut lehen, ez noia sartzen erligioetan eta hor, baina espiritualidadea, horri buruz ez dugu hitz egiten, oso materialistak bihurtu gara, ez gara aretago faten, ez dugu pentsatzen agian zentzu bat daukala, proposito bat daukala gure bizitzak, halako gaixetan ero galderetan hortik urrin ibiltzen gara. Eta hor utzik sentitzen gara barrutik eta kostau itzen da, ez? Batzutan gero hor anklatzia emozioak,
Nik hori baneukan, zerrendan barruan, ondorio bezala, baneukan bizitzaren zentzua, espiritualidadia, nahizun bezala hitz egin, hitza jarri, baina horrekin loturaren bat nik egingo nioke. Eta hor, begira, hainbat geixaue bai, baina hor hankatxo bat jarriko nuke. Nik horrekin lotuko nauen, eta ez dakit alezen kasuan, guben erabiak inibiltzen garelako, balioen krisia, ez? Askotan mentzat, gure kasuan askotan, galdez esaten dauen, zergatik bizi naiz, edo zezentzu dauka nire bizitzak, nerabeak asko ematen dutzi buelta horrei, eta gero autoestimu baxuakin zer ikusi daukana, sare sozialak egiten dauen mina, tal depresioak ekartzen dauen ansiedade hori eta estres askotan, ordan gauza asko lotzen dira, ez? Gero dago individualismoa, dago konparazioa handia, sare sozialek hori be asko zailtzen dauie, sare sozialetatik dana ikusten da, ze bizitza daukan bestiak, oso suposatzen dan eramaten dagoen bestiak. Orduan, gaur egungo nerabiak, egisa da, igual aurreratu itxen azpixka bat, baina aurreratu nire uste aurrera pausuak eman diala, ze oin behintzat hitz egiten da, lehenetzan hitz egiten da, oin behintzat hitz egiten da, baina ez dakiten nik behintzat nire esperientzian ikusten dut sufrimendu pila bat eukitzen da biela hortik, eta frustrazio kontrolatu ezin horrek eta ez jakitia burruka egiten horrein aurka gure kasuan ados nau guzti zurekin, guk dauko autolesioak dira pila bat, dauzkoguenak, kontsumua gero, ondorio bezala, eta elikagai arazoak. Hori da asko gehiago. Eko programa duzu martxan, badira ja 10 bat urte, eta... Eko gutxi hau, bai, baina prebentzio programak bai. Hor ere evoluzio bat egon da, presio sozialaren gaia lantzen duzu orain, lehen hola bere horretan lantzen etzen dutena, ez da? Bai, zera baten, bai hasi ginean, kontsumoei buruz prebentzio egiten, eta hori zen gure ardura handiena, orain dela 10 urte hasi ginean, eta poliki-poliki hasi ginean ikusten horrek ez ziala, nerabeen arazo bakarrak, eta horra hasi ginean antxiedia lantzen, sare sozialak lantzen, eta horri ikusi genuen bereziki bigarren hezkuntzan lan egiten genituen saioak, eta ikusi genuen behar bat zeukatela ez, aurretik, nerabezarora pasatu aurretik, aurrekin zerbait egin beharko genukela. Eta hasi ginen hor sortu zeneko programa, eta LH5 lehen hezkuntza 5. eta 6. hasi ginen lantzen, habilidades soziales, nola da? Gaitasun sozialak? Gaitasun sozialak, hori lantzen hasi ginen pixkat, nerabezarora pasatzen zirenerako aurrak, erraminta batzuk izateko horri aurre egiteko, ez? Eta ez eukitzi erraminta horrek nola ulertu behar dugu edo zergatik gertatzen da, eta sare soziala daretartian, gure bizimodu berri hau, batzutan entzuten da gurasun presentzia, eskasa, ez dakitze iritzi duzuen inguru horri buruz, benetan den holako egoera. Nik uste, bai, gizartea orokorki asko aldatu da. Egia da, betik lehen erreferentzi bezala beti izaten zen pertsonaren bat etxean, orain 1000 guraso bezala, bai, gutxi izaten gara, hortan, papel hortan. Aldatu da asko, askatasun asko daukaten, erabeek, gauza asko lortze dituzte, guraso bezala kostatzen zaigu limiteak jartzea, orduan, beste gizartera baterantz goaz, eta nik uste sare sozialak bereziki bai daukate zer ikusia handia guzti honetan, gai guzti honetan. Adineko pertsonei arte pixka jarri nahiko nioke, uste dut Idoia zuk esan izan duzula hurrengo pandemia bakardadearena dela. Hor, batez ere adin tarte horretan edo orokorki? Orokorrien esango neuko, ze bai bagoiez gizarte gero eta individualistago bate gora, eta adibidez autozaintza, autolaguntza, zaindu zure burua, dana saltzen duzkue ikuspegi individualista horretatik, baina guk beste batzukin ez bada ezin dugu gure buru ezaindu. Eta ezin dugu inguru ezaindu bez. Norbere buru ezagutzeko, edo autolaguntza honek, liburuok, programak, beste batekin askoz be errazaue da, zedano gara gizakizek eta danon artien sortzen da
ez dakit zelan ditxu, lotura emozional bat, eta hori dazkoz be aberazgarri jaue, eta ez da bakarrik errezeta bat, manual bat, ez da? Hori zabalduko neko gizarte orokorrari. Eta gero, adineko jentien, udazi aurretik, gogoratzen dut, etxeruntzen noiela, parke baten albotik pasetenaz, eta ja egualdi ona eta zitze eta bankuek, ez da, pasia die eta albo bizetan bankuk. Zazoko jente asko, baina bakotxa banko banatan. Jo, eta horrepeze pentsau emone uste, zatenan. Jo, bai, bakitz, gixajue berbi da lehenengo urte ustena, ez da, baina gu bestiok bebai, zerrera hitzen gaoz, gure nagusizek, zaindu ez alizeteko, zaindu, nahi otezan, eurekin egon, komunidade elkarte bat ezin dugulako sortu, lehen aipatzen egon gara, ez da, herri txikikuok garinok, herri handizen gagozenok, zelako ezberdine da, zelan dagon hori, gizartin babesa edo komunidadin babesa hori apur bat galtzen junde bebai, nik ja adin badaukot, eta nire horatzen da zerrizien, edo zerretzen bat zendun, kontuz, etxeraldu orduko zure gurazuk baekizen, ez da, onerako eta txarrerako. Laguntza bier bat zendun bebai, baten batan egon gozan. Orduan, olaiak zandaren moduen, gure ume eta nerabin referentik nundagoz, zeintzuk dire, eta gero, segaitzik galdu dugu hori nagusizek, pertsona nagusizek ezin baloratu kultura hori, ez da? Kultura batzutan, jente nagusize askoz begez jau zeintzen da. Jo, zer pasau jako guri, ez da? Ez duzkue balizo, ez da be balizo, zelan ez ez. Eta hor bai, igule bai enbidugu hausnarketa txiki bate gizarte moduen, eta nahi dut hartu be bai, olaiak eta lezek eta Teresak aipatu da den, prebentzio asuntu, ez garela egon behar zain gaitzea horregoteko, arazue horregoteko interbentzio bat einalizeteko. Aurretik prebentzio lana etzen badugu, seguruena interbentzio asko begitzi hau izango da, bestakitz, piramidin muturrera gaixotasunera askoz begitzi hau helduko direlako. Ondoroi buruz ere galdetu dutzuet, horre zena barrenduko zenuteke, aipatu dituzue kontsumoak, elikadura nahasmenduak, isolatzeko joera kaso, nabarmentzen da, ez, ze ikusten duzue, zuek zuen inguruan, hau da, nik zertan jarri beharko nuke arreta, nahiko banu semeen pista jarraitu eta pixkatez, hau, danok egoten gara triste, tokatzen da, gora berak ditugu, baina zein momentutan gure kasuan egin behar dut nik, edo hasiera bat ementzat, arazo fizikoak esaten dira askotan. Goiztakitzun kasuan zela, baina tripetako minak, loeza, horrelako gauzak izaten dira hasiera baten, kasu hasiera batean holan ikusten dianak kanpotik, esatezula zerbait pasatzen zaio, ez tezu inoiz lotzen honekin, baina hortik hasten zera eta gero ja hasten dira agertzen autolesioak, edo konturatzen zera ez duela jaten, ez duela loiten, kontsumoak dakarren gero arazoak, baina hasiera baten fizikoak izaten dira askotan. Eta gero ja bolkatzen dira ja bestietan. Hori nerabeetan, nagusietan ja lan errendimenduan, nerabezaroan ikasketetan arazoak sortzen hasten dira, nagusietan igual lan errendimenduak lanean, abstentismoa izaten da beste bat, oso ezberdina da nerabeetan eta nagusietan, ez? Kompromisoa falta azkenean, lanean kompromisoa galtzen duzu, eskolan bebai, eskatzu importan, notak ez dien importantiak, atentzioa be beradoia, lagunekin be gero eta gutxi hau, etxean geratzen zara, ojo horretan be. Eta islamentua bai da, ez? Zuzan dozu moduan bai da bat, gero irtetzen dana. Zelako garrantzitsu edan, berbain aliziete hori umetatik. Ez modo interrogatorio, baki unerabe bateriru galdera jarraizen einezkero, hori interrogatorio zo modun bizitabe, baina txikitzatik, ez da, zelan zaz? Egun ez dakiz errezan, baina apur bat hori landu bebai, ez da, eta gero, nipe guztiak gizarte mailan bebai ikasi behar dugule triste gaozenin triste egoten. Eta esaten. Eta esaten. Nori esan, noiz esan, zer esan, zein edo nordan niretzako pertsona bat eutzi izango nabena, pozik banago bebardin, ez da, postazune be gustora adierazi,
hori berbain alizetie, komunikau alizetie, nahineko apurtxu bat berreskuratu bai. Nire autolesio nahi deitu dit atentzioa, Alexuk aipatu duzula uste dute hasieran. Autolesioek ere gora egin dute, nabarmen hori bada gogorra izango da. Bueno, a ver, lehenengo eta behin autolesioak dira emozioak erregulatzeko nola ulertu behar ditugu? Estrategia bat. Autolesioak ulertu behar dira emozioak erregulatzeko estrategia desegoki bat, bezala. Zergatik desegokia jartzen du arriskuan norbere burua. Ez autolesioak arriskutsuak direlako, baizik eta autolesioak normalean, autolesioak egite dutena da, eteten dute min mentala, min emozional hori denbora baterako, baina gehitzen dute epe luzera min mental hori. Ni galdera bat, nola autolesio batek kentzen du mina? Hori da kostatzen zaidan. Ez dut asko azalduko, ez? Bai, teknikismoetan, baina hola da, benetan hola da. Badakizu ez dela hitz egin behar asko metodei buruz, baina ez, azken finean zer egiten du, guk bura izan behar duguna da, nolabait egiten duena da, zu baldin badaukazu kiston sekulako zurrunbiloa buruan, eta ezin egon emozionala handixia, zein fizikoa, gero hitz egingo du pixkatez, Olaiak esan duenarekin, fizikoa, ze horra datal garrantzitsua dago. Orduan hori ezin dozueten eta autolesioak erabiltzen dira modu estrategikoan hori eteteko, ze gorputzak martxan jartzen du automatikoki nolabait defentsa mekanismo bat. Eta defentsa mekanismo horrek ekartzen duena da, taupada jiste ditu eta nolabait, egoera berantz egiten du, ez, fizikoki hori. Orduan, ze pasatzen da? Horrek laguntzen du momentu epel motz baterako, ze epe luzerako egiten duena da, zure ideazio suizidak gehiagotzen dira, ze pasatzen da, ze min mental hori, gorantzi joa, zure arazoak ez dira konpontzen. Eta lehen gainera, Idoiak esan duen bezala, ez baldin badaukazu ingurunean jendea proposa babes hori emateko, sentitzen duzuna da esperantza eza. Nire arazoak ez dira konponduko, berdin da zer egiten dudala eta ez naiz leku honetatik, zulo honetatik aterako, eta orduan horrek ekartzen duena da autolesioa gehiagotzea, eta ez daukatenik. Eta hurrengo pausua da gehiago pentsatzea suizidioan. Orduan hor dago arazoa, bale? Batetik bestera saltoa handia dago, eta gainera, ikusi, autolesioak suizidio jokabidearekin daukate pisu gehiago nortasun hasteak baino eta elikadura hasteak baino. Horregatik, lehenengo eta behin autolesioa daudenean erabekin hori tratatu behar da, emozionalki. Bai, lehen aipatu dozu ez, alarma seinaleak. Zertan egon behar gara, zerekin egon behar gara adi. Horrek gude ditzen dugu alarma seinaleak. Alarma seinaleak zeintzu dira, bera, niretzat, aipatu dozu bat oso garrantzitsua, isolamendua. Bai, isolamendua. Baina hortik nabarmenena loa da. Loa. Lo txarra baldin badauka, bai, eta gainera hau betetzen da, nerabeekin, helduekin eta adi nagusiekoekin baita ere. Oda, loa, baldin bada txarra, oso guk ikusi duguna, gaur egun egiten ditugun ikerketak eta dira ekologikoak, hau da, egiten duguna da, smartwatchekin eta neurtu pertsona horrek egoera ezberdinetan egunaren buruan ze fisiologikoki nola dagoen, zer pentsatzen duen eta zer egiten duen. Ikusi, suizidio jokabidea, suizidio saiakerak eman baino lehenago, justo loaren nahasteak daude, aurreko 3-4 egunetan. Orduan, horrek zer esan nahi dago. Zuk ikusten baldin badozu, zure pertsona kutsuna, edo ingurukoa, edo lankidea, laguna, maite duzun pertsona hori, loarekin, arazoak ditula, sufritzen dagoela, eta gainera, isolamendu horretan gero eta gehiago erortzen dela, horrek dira alarma seinale garrantzitsuak. Eta bukatzeko, sare sozialak. Hor, niri gustatuko litzaidake bakarrik aipamen txiki bat egitea. Eta da, 2010-tik ona, pentsaz, azkenengo 15 urteak. Sare sozialek egin dute gora, erabilera,
eta arazo psikopatologikoak eta ongizate emozionala, arazo psikopatologikoak gora eta ongizate berat. Hau ez da, paralelismo oso nabarmena dago. Eta orduan egia da, hala da, zenbat eta sare sozialen erabilera handiagoa, orduan eta psikopatologia gehiago. Eta orduan eta ongizate emozional txarragoa. Eta ikusi loarena. Ez hemen, ari gara esaten, loaren garrantzia. Zer gertatzen da sare sozialekin? Gure nerabek, eta ez bakarrik nerabek, eramate dituztela mugikorrak logeletara. Eta loitzen dabe, ze ordurek arte. Nolabait, mesua jasotzen dituzte, etengabe. Eta sorten den, fear of missing out esaten dana, zerbait galtzeko antxedade hori, ezin dabe lorik egin hori dela eta. Eta are gehiago esango dut, bullyinga, jasarpena, noiz uste duzu gertatzen dela gehiago gaur egon? Gauetan. Gauetan eta bakarrik zaudenean, zure etxean, zure mugikorrarekin. Eta gauetan, eta mundu, eta iaz da hausoko, nauzuan, edo eskolan, edo herrixan gertatzen diren elkarre ekintzetan. Ez, nik izan ditut pazienteak adibidez, zeintzuk izaten ziren jasartuak, munduko ez dakiz elekuetatik. Osea, ikaragarria da. Eta izatea, orduan, zeratik iko dira autolesioak? Hain zuzen ere, horregatik, baina autolesioak dira alarma zeinak eta bakizun zer da niretzat kezkagarriena. Nola, osasun etxeetara, emergentzietara, nola zer igo da? Batez be hori. Bukatzen baldin badabe nerabeak emergentzia etxeetara juten, beraien osasun emozionala orekatzeko, eskabizondo. Horrek zer esan nahi du, komunitateak hain zuzen ere ez duela eskaintzen, beste lekuren bat zuzentzeko nik eizki baldin banago. Eta gero telefonoak hor badaude zerbitzu batzuk oso onak dira, zeuk esan badabide bat, esperantza telefona eta hori danak edo zuziaren telefonoa, ez dakizu zenbat erabiltzen ari diren. Ikaragarri. Edo are gehiago, ChatGPT. Nola leike gaur egon, eta hau, horrela izaten ari da, gaur egon gazteek eskatzen dabe laguntza emozionala beraien egoera kudeatzeko adimen artifiziala da, jotzen dabe. Hori da kezkagarrina eta hor lotzen dut, idoiak esan dabenarekin. Bai, gurasok, bai, baina gurasoak gaindituta gaude, ni aita naiz. Nerabak ditut, gaindituta gaude, partida irabazi dabe, teknologiak partida irabazi dago. Eta ez da inbeste, bai, garrantzitsua da implikazio emozionala izatea, garrantzitsua da, gainera bakizue, nerabak egiteutena da, irten eta sartu, eta irten, eta sartu. Orduan, zu desare hor, noiz sartzen diren, eta aukera hori aprobetxatzeko, ez? Eta orduan hori, zehatzen zara alik eta ez, baina partida galduta daukagu, ez baldin badugu, beraik bakizu zer ikasi da ere ustez, etxeetan, guk esaten duguna. Ikasi behar duguna da galdetzen. Galdetzen. Adibidez, guk zizio jokabidearekin, behin da berriz, egite ditugun prebentzio lan guztietan, joaten gara leku ezberdinetara eta leku berdinetan esaten dugu. Nerabeari galdetu egin behar zaio. Eta noiz hasi behar zara galdetzen alarma seinale horiek baldin badaude, ez 16 urtekin, Ez que alarma seinale horrek badagoz, ja agerizen dago zelako, eta ondo ezak zelako ibilbidie daukon atzetik eta azpitzik, ez da? Ikusi, jasarpenak noiztik nora ematen dira gehien bat. LH lautik hasita, hortik, bereziki hor. Horregatik jarri genuen LH bosta LH6. Zenbat urte da LH lau? Horrek, 11 urte, hori da. 11 urtean, urteekin hasten dira jasarpen jasarpen nabarmenak. Eta, bai, 16 urtera arte, eta hor, bai ematen da, baina batez be, zaurgarrienak 10, 11, 13 urtekoak dira. Eta horregatik egin behar duguna, prebentzioa nahi baldin badugu egitea, egin behar dugu 10, 11 urteekin. Eta 12 urteekin. Esango nutzen inkluso lehen hau. Hor, ikusi, ongizate emozionalean, prebentzio lan nabarmenenak eta ekintzaile, nolabait,
emaitz hobeenak atera direnak ez dira DBH-en, dira LH-en. Hori ba. LH-en hasi behar da, eta bai, eta bereziki 10 urtetik langa nolabait hor jarrita, ez? Honek izan esan dut, somatizazioa, bai, somatizazioa oso garrantzitsua da, zeren eta osasun etxeetara, hor emergentzietara, askotan somatizazioaren barruan sartzen da guztia. Orduan, karo, hemen... Eta hasiera baten igual, azten dia somatizazioakin etzaio horrek kasurik egiten eta pasatzen di orduan, bigarren pausu batera igual diela autolesioak. Aurretik besteak izan dira. Baina ez ditugu lotu. Ez die, ja. Hor, esan duzun horrekin gauzatxo bat, eske hainbat gauza burua doia, baina esan duzun gogoratu naiz adolescente edo adolescentzia izeneko pelikuliakin, akordeu naiz. Hor, ikusitza baldin bokotzue pelikulia dago konversazio oso ona, gurasuena, eta aitzak ama izate dutza, ez? Uste ginoan gure semia bere gelan, tranquil, txintxo zegoala, ez? Eta babestuta sentitzen ginoala, ez? Baina oin gara konstiente esala alakorik, baizik eta justo kontrakua gertatzen ari zala, horrekin gordau naiz, esan duzunean. Eta bebaiek esan duzunean, hasi gara lehena, 10 urtekin, edo LH lau, astuta euskate zenbat urtekin itxen dugu zen horrek, baina horretarako be, etxian gurasuak jakin biako genuke, zer, gu geu hasi biako gineke galderak egiten, gu geu igual esaten nola nagoen, triste nagoen, ero ez dakize pasatze jaten, ero gu izen biagazela ez, ejemplu gure etxian ez dakitxe nola ikusten duzuen, eta gero aparte, ez dakitz komunitateak, ikastolak, ero ez dakiz zeintzuk, baina horbe, behar dala ez, hor jentia horretarako. Sufrimendu emozionalari buruzari gara, eta ez da txantxetakoa, gure gizarte honetan bizi dana. Badago beste debate bat hor gizartean, mugikorrak zein adinekin, goizegi ematen dute ditugun, atzeratu beharrotetan gehiago, zenbateraino, burrukak etxean, ez da erresa. Nola bizi duzue, adibidez nerabekin lan egiten duzuenok kontua guztia, guraso ere bazarete eta beste danok moduan. Ikustu gaiz oso zaila dela, eta, bueno, a ber, hor, emaleizke bizpairu, ez dakit gomendio, esango nuken, gomendio, horraino, ez, bestela, kulpabilizatuko dugu aita eta ama denak, eta hor zakoan dana sartzen gara. A ber, nolabait, guk egin ditugun ikerketen artean, datuek gauza bat oso garbi lagatzen dabe. Batetik, ahalik eta gehien atzeratu behar dela, hori oso garbi dago, alde neurrian. Egiten duen impactua burmuinean oso handia da. Ez dauka zer ikusirik 12 urtekin hartzea mugikor bat, edo 15-16 urtekin. Karo, hau erreza da esatia, ezta? Baina, orduan, hor, beste gauza bat, beste pare bat gauza bai direla garrantzitsuak eta gure eskuetan uste dut badaudela, ez? Bat da erabilera, ez? Zer nolako erabilera. Bueno, hor badaude ekimen batzuk, altxaburua eta hori dana oso ondo daudela eta horrek indartu egin behar direla, ez? Ahalik eta alabirein gutxien eman behar direla. Eskoletan adibidez ja oso araututa dago eskerrak, ez? Ze hori lehen ezaguan araututa, ez? Ikusten duguna da, pixkat erabilera murrizten ari dira, hori oso garrantzitsua da. Eta esan dugunaren lehen esan dutenetik hildotik, loarena. Hor, mugikorraren erabilera murriztu behar da, behin gaztea edo seme-alaba logelara joan denean. Ezin da joan mugikorrekin, eta berdin da azte bukaera izan ala ez. Eta hirugarrena, naiz eta indar asko jarri denboran, eta badakigu garrantzitsua dela, hori ez da garrantzitsuena. Irabili denbora dinosu? Bai, tamalez hori ez da garrantzitsuena, horrekin ez da dana soluzionatzen. Eta hor ja sartzen dira kompetentzia emozionalak. Ikusi duguna da, sare sozialetan ibiltzen naiz eta denbora gutxiago izan, zer nolako erabilerak ere badauka garrantzia. Eta da batez be, zer nolako esperientzia emozionala izaten duten erabilera horretan.
Eta orduan, hemen dator lana. Eta hemen dator lana komunitate mailan. Gurasok egin behar dutena, eskoletan egin behar dana, eta beste esparru batzuetan, ez? Eta zer da, nola sentitzen naizen nolabait, hartu eman emozional horietan, zer inpaktua daukan, hau da, sentitu, emozioa sentitu, ulertu eta regulatu. Eta horrek dauka eragin handixena. Eragin handixena ongizatean eta psikopatologian, eta are gehiago. Eta hori da guk ikusi duguna. Suizidio jokabian eta autolesioetan. Orduan, honek zer esan nahi dut? Hor dago nolabait ikaskuntza eta eragite hori hortan egin behar da. Eta horrek nora eramaten gaitu? Trebetasun emozionaletara. Claro, bai. Eta hori da gakoat, ez da? Ados, oin etorri jat burura, baina ikastolan etorri zan, psikologo bat, esplikatzen bizka bat gehiago, mobilena eta altxaburuan hortan sartuta gineanok eta azkenian, komentatze zaban gauzekin esaten aban, baina hori adimen emozionala da. Azkenian, hor behian dauana, berak esate zituzten gauza berak komentatze zabanakin, hori adimen emozionaleko oinarri batzuk dira, eta garbi ikusi neban, bai, ados guztiz. Zelan ikasten dugu gestio emozionala. Nire gara izen igul, arpeikuk hartute eta ostikadak hartute, baina gaur egunien, jake ikusten dugun hori ondo ez emozionala aztertute datu daukoguz, badakigu zela nein aldan, inbertidu daigun horretan bebai gazte-gaztetatik, ez larregizko idealizazioie, baina bai ilusioie, tristura bai, jakin tristenago latan hori esan da zerrezan, poza, azarrea beharrezko da, indarra da, baina zelan adieraziko dut, modu egokiz jauen. Orduan, gestio emozionala be, helduen hartin eta Gasteizen hor zentro gizarte etzitan eta etzen diretaldiek ikaragarrizko exitu edauke. Zaten da bezke inunezen jotein berbariko niri buruz. Eta triste gotie hona da, batzutan beharrezko ebe bai. Ez da, dolu baten eta orduan, heldu hope bai, hartu daigun hori, eta gero egun errezau egingo jaku be bai, gure gazte, umiari erakutzi alizetie. Honek, beste olako badauko. Norberentzako denpori hartzi be bai, ez da? Ikusi dugu pixkat egoera zelan ikusten duzuen, asartzen ari gara pixkat orain zer egin beharko genuke, ez? Pixkat honi buelta emateko, badakit galdera ez dala erresa, bestela konponduta eukiko genuke kontua, ez da? Eta galdetu nahiko nutzuek ebe bai, prebentzioa aipatu duzue, zer nolako prebentzio lana egiten da, zer nolako baliabideak ditugu, ez dakit, osasun gintzan edo gure inguruan gai hauekin lotuta. Hitz egin itzen dugu, baina gero nola tratatzen dugu kontua, zuen ustez, badago zer hobetu, nola hobetuko genuke, ze irakurketa egiten duzu, adibidez? Nik ez lehen esan bezala, nik uste aurrera pausuak bai eman diala, zein bai ematen zaio bere garrantzia. Lantzeko zer gehiago, pila bat ondikan. Egitza da, eskolak ja zidiala hori lantzen, baina zartu lehiko hendik pila bat. Gaindituta daudela ere iruditzen zait ikastetxeak, kontu honekin. Bakoso pasatzen den, ikastetxeek hainbeste gauza dauzkate sartzeko askotan esaten dela, daukat matematikak hizkuntzak, baina horretaz aparte dauzkat hainbeste gauza hori momentu honetan prebentzio mailan, ez bakarrik hau, sexualitatea, sare sozialak, daude pila bat. Gaindituta esan nahi nuen, egoera hauek ere ikusten dituzte, eta hor ere sartzera behartuta edo daude, eta baliabideak ez dakit nik... Nik leku askotan badakit badabiltzala, baina bai behar dute irakasleek eta formakuntza askoa. Azken finean, sortzen dira eskoletan oso goera gogorrak ere bai, ez dira bakarrik etxean edo kalean pasatzen, eskoletan gauza gogorra pasatzen dira, eta hori kudeatzea beti ez da oso erresa. Orduan, askotan, beldurragatik ere ez da hitz egiten. Beldurra da hitz egiten duten da zerbait pasatzen da, orduan ez da hitz egiten. Baina nik uste formakuntza behar dutela. Kasu honetan, bai Eskoriatzar, Etxabaleta eta Arrasateko udalak nik uste bai sartu diala honetan eta eskertzekoa da, ze hori behintzat lantzen hasi diaia lehen hezkuntzatik, eta sartu lehik egiau pila bat, baina ja lehenengoko pausu bat da, baina nik uste dut formakuntza behar dutela, nik badakitria eskola asko ari diala, formakuntzak egiten, zaio psikologoak bertan eskoletan jartzen,
eta baina nik uste dut hondikan egin daitekela psikologo falta dago, gizartean ja, lista de espera luze-luzearia, hori gehiago kontrolatuko duzu hori, baina niri bai eskatzen diate jendiei laguntza eta joaten naizenean deribatzen jendiei kostatzen jatz, ez daukate ordurik hor sartzeko, eta iteko gehiago, nik uste dut hitz egitea da pila bat, gai honi buruz hitz egitea, eta bereziki komunitatean sartzea, komunitatea lantzen hastea. Sariak sortzia ez bakarrik eskolekin, ospitalekin, udaletxekin, zerbitzu ezberdinekin, sareak sortzia honi buruz, eta denak joango balirazke, danok bide berdinean lanean eskertzeko izango zen. Profesionaltasun falta egon leike, Teresa? Eta guztiz ados nago, Olaiak ekartzen daben formakuntza horrekin, irakasliei, eta gurasoei be bai. Eskolan bertan, ez dakit, udaletxian, baina eskaintzia, gurasoei be bai. Ze batzuetan igual, handerinuak egiten dute lana, baina gero ume hori doia eskolara, etxean beste baloriak, beste batzuk die, eta horrein dozun lan hori, batzuetan hortan geratzen da, ez? Orduan, nik bai, gu geu, guraso bezala, baina baita ere, bai. Bai, telefonoak ere aipatu dituzuzuk, Alex, erabiliak direla, egia da, datuak urtetzen direla urtetik urtera eta gora egiten dutela, 24 orduko zerbitzua jartzen dituzte eta erabili egiten dira. Akaso, olako zerbitzuetara jotzeko errestasun gehiago beharko genuke gizarte honetan? Beitu, nik hartuko dut Olaiak aipatu dabena, eskolak aipatu ditzu, eta, hemen igul basatzen sartuko naz, baina, onartzen dut. Osakidetza aipatuko dut, bai, ez da? Osea, baliabideek, bai badago psikologo gehiago osakidetzan, baina dagoz gainezka, nik kooperatiba bat enetzen dut Biarra, Gasteizen da Bilbon, eta hori Txaron Zerrendie itzala da, eta gehienetan laguntza eskatzen daben pertsonak, igul ez da bebier interbentzio kliniko bat, igul birdabena, berbain, entzun, eta horrez gaitzik nahi dut barriro bebai aitzatu prebentzio, taldiek, ansiedadie manejateko talde bat, ambulatorizun, ez dakitz, adinen gora berari buruz, ez dakitz, perimenopausia, posmenopausia, zartzaro, duelo, hainbat gai dagoz, ez daukenak zetan gaixo modun hartu bier, baina horreri buruz, irizpide argi batzuk eukitzi, eta alkarreaz horreri buruz, hausnartu alizetie, nahiko izeten da, ez ailegetako, hori, telefono de la esperanza, ez dakin nire bizia zerrein, hau gertauzat, eta ez da izeten erreza, laguntza eskatzie, erreza izeten da pertsonila konstiente danien. Baina gero hor beste ingrediente badaukogu, etxeko edo zenitartekoek ikusten da benin, etxekoen bat txarto dagola, baina pertsona hori ez da konturatzen. Orduan, hor bai etorten dela ikaragarrizko ezintasune, frustrazioen potentzize, zenik ikusten dut txarto dagola, medikoan azun bidau, bardin ja psikiatra psikologuana, eta ez da nahi. Eta hor batzutan, etxekukin etzen da lana, baina hor bebai... Bai, horrak aso sartzek aurri iritzietan, tabuetan, oraindik ere gai honek badauka hortik asko edo ari gara gainditzen, Alex? Nahiko nuke esatea gauza bat, prebentzioa gaiarekin lotuta, Ikusi, aipatu dozu lehen telefonoa, ez da? Baina telefonoa zertarako da, emergentzia baterako. Hori ez da prebentzioa. Ados. Hori da eskuarte bat. Orduan, ze pasatzen da hemen. Hemen, osasun mentalean eta ongizatean dago paradoja bat. Eta paradoja da, nolabait, indikatzaile larrienak azaltzen dituzten pertsonak detektatuta daude. Eta orduan, klaro, horiekin, bai, horietan jokatzen gara askotan, baina prebentzioa ez da hori, Prebentzioa da, hain zuzen ere, hartzea populazioaren gehiengoa. Osasuntzu dagoen populazioa gaixotu ez daizen, rekurtzo gehiago, gaztau ez daizen. Eta ikusi hemen dago, gaina, suizio jokabidearekin paradoja da, buraz beste itxen daben pertsona, normalian ez dira indikatzaile gehienak azaltzen dituztenak. Zer esan nahi dagoenek, prebentzio hori ez dela heltzen, behar bezala. Errepikatu zazu ez dut ulertu, Alex? Nolabait, indikatzaile larriak azaltzen dituzten pertsonak
horrek detektatuta daude, eta haietatik batzuk, bai, gurras beste itxen dabe, baina gehiengoa ez da sartzen hor, gehiengoa da indikatzaile horiek edo ez direlako antzematen. Orduan, zer esan nahi dut honekin? Prebentzioa egiten nahi baldin badugu, ikuspegi, bai, osasun sistemak badauka bere ardura, eta komunitateak dauka bere ardura. Eta, klaro, hemen, eta eskolekin lotuta, zoiek gauza bat egiten nahi dut, nabarmentzea gauza bat. A ber, eskola gaur egon, ja mundu osasun munduko erakundeak, orain dela ja urte batzuk esan zaban, eskola dala gune bat osasuna sustatzeko. Ez zoiek akademikoki, nolabait, ikuspegi hori, bai, horrek badauka garrantzia, baina ez da lehentasuna. Da, pertsona bere osotasunean garatzea. Eta orduan, azpimarratu zaban, zein garrantzitsua dan osasun hori sustatzea. Eta hain zuzenet trebetasun sozialak, psikosozial horiek. Eta gaina ikusi dabe, trebetasun psikosozialak sustatzen diren eskoletan, emaitza akademikoak lortu dituztela. Eta gainera, ongizate gehiago daukate. Beraz, lehen aipatu duzu, bai, oso presionatuta da irakasle, nik ez dut esaten ez, egia da. Eta behar bada, baliabide gehiago izan beharko dabe. Baina ez dut uste, erantzuna dela psikologo gehiago sartzea. Zer naiz eta zu psikologo bat, eskoleko ate bakoitzen jarri, ez dituzu arazo horiek konponduko. Ziur nago. Ez dituzulako antzemango? Ez, esku hartzea fokatua dalako. Zu gaizki zaude, orduan hartuko dut hau, hartuko dut eskolatik, gelatik atealako, edo berdin da, edo egingo dut esku hartze berezi bat, eta jazta, baina hori ez da prebentzioa. Orduan, ez neotena honekin zer da, eskolak, ados nago lehen, aipatu dozuena, eskola ingurunenetan eta Euskal Herria mailan, oso implikatuta daude gai honekin. Hori jakin badakigu, oso kezkatuta daude. Hain zuzenek, baiak egiten da, danak ikusten dituzte, unibertsala da esku hartzea, unibertsala da. Baina, zer gertatzen da? Behar dutena da, nire ustez, probetan oinarritutako programak horiek aurrera eramatea. Eta babesa emonez, prestakuntza, jarraipena. Eta gero Teresak aipatu du gauzat oso garrantzitsua, gurasoak. Baina ez gurasoak ente bat aparte egongo balitz bezala, baizik eta eskolak, komunitate osoa, lantzen baldin bada, hau da, hori egiten da, baina nola egiten da, adibidez, joaten gara eta sexu harremanak, drogak, sare sozialak, horrelako zerbait ematen diete seme alabei, ikaslei, pare bat egunetan, eta gero guri gonbidatzen gaituzte. Hori ez da prebentzio, hori ez da programa bat. Ongizatean oinarritutako programa bat izan behar da. Gela barruan lan egiten dana. Eta urtetik urtera jarraipen bat daukana. Eta zeinek egiten duena da, nolabait eskuarte komunitario bat. Naiz eta bi aita edo ama agertzen baldin badira 20tik nire gelan arrakasta da. Ze bi horiek egingo dutena da prebentzioa etxeetan. Eta gero, ahozko prebentzioa parkeetan edo berdin da. Esan dutena da, beste mota bateko prebentzioa eta irakasleriak behar duena eta eskolek behar duena, bai, da babesa eta prestakuntza, baina ikusi behar dago zentzua. Eta zentzuaik hartzen baldin badota, egingo du edo zer gauza, ze oso implikatuta dago. Nik uste baiet. Eta igulapurtuen bide bai daukogun aurre iritzi hori familiak eta eskola alkarren burruka, alkar kontra burruka, ez da, bezik eta bateratute askoz be indarrak multiplikau etzen dire, bikoiztu etzen dire. Hain zuzen ere zuek ekon hori bilatzen duzu, ez da? Bai, ekon ideia da, urtean zehar 20 saio egiten dira, astero saio bat gela bakoitzean, eta gero gai bat bukatzen danean, herri bakoitzak saio ezberdinak dauzko, baina egiten dana da arratsaldetan gurasoa eta haurra elkarrekin saioak. Eta balorazioa positiboa da?
Bai, egia da beti nahi izate ditugula guraso gehiago, ze egia da hori erakartzea kostatzen zaigula. Baina, azken finean da, gero eta gehiago erakartzea. Gure erronka hori da, gero eta guraso gehiago erakartzea. Baina egiten duguna da, eskoletan lantzen dena, arratsaldetan gurasoekin, baina aurra eta gurasoak elkarrekin landu. Ni gogoratzen dut esperientzia barkatu. Ez bota da. Anekdota bat. Behin, deitu zidaten, zuzendaritza talde bat, bere eskoletara Augustia martxan jartzeko. Eta saldu ziren, lau ama, izuzen, amak bakarrik esan ziren. Ondo dago normalian, bai, emakumeak dira normalian. Eta, eta, karo, zaban pixkat, lotxatuta, zuzendari izan den, zaban irakasle gehiago, gurasoak baino, ez? Eta, lasa, eta zakize. Handik, hilabete batzuetara, han zegoen ama batek, deitu zidan, esanez, eskerrak emoten, zen eta han aipatu ziren gauza batzuen artean, esan zen hitz egitea eta galdetzea beldurrik gabe. Eta galdera zuzenak egitea naiz eta gogorrak izan. Eta deitu zidan eskertzeko bakarrik, ze ikasi zuen hori egiten eta martxan jarri zuen. Eta horregatik, bere alabak esan zion, suizidio pentsamenduak zituela, eta zer egin zuen prebentzio. Eta egin zuen goiz, eta horregatik gero juntzan laguntza eskatu zuen, eta bere laguntza psikoterapeutikoa jaso zuen. Eta Idoiak esan duen bezala, ez dugu hainbeste psikopatologia ikusi behar duguna da pertsona sufritzen. Eta behar duena beste bat entutea eta sentikortasuna. Orduan, hau da garrantzitsuna, hori da prebentzioa. Eta esperientzia honetatik zabalduko du, eta ziur nago zabalduko zuela, eta besteren batzuk hartuko zemenez, esperientzia hori ontzat, beraiek martxan jartzeko. Baina, esan behar banal ez da, eta igual lotuta dago, benetan sinisten biula importantia dela. Nik batzuetan guraso bezala, sentitzen dut, igual zuzare, guazen formakuntza bat egitera, emozioen kudeaketana, ero frustrazioana, ero, bueno, eta hori zetako, ez da importantia. Baztertu egiten dugu, ez dut zau fokua hori jartzen, matematika bai, naturzientziak bai, fisika, kimika, baina beste honetan ez gara inbeste sartzen. Habilidades soziales esan duzuna lehen, ez, gaitasun sozialak, zu aipatu dituzunak hasieran, ez dut zau inbeste importantzia ikemoten, eta netako base fundamental bat dira, ez? Eta hor bebaukula, ez? Guk fokua nun jarri eta hortan aztertu pizka bat, importantia dela, benetan. Zentzua emonez, horren ondoriok jakinarazten, ez dakit nola, Alex, baina ez dakit, ez? Niretzat, evidente oinarritutako programak abian jartzen. Bestela ez dabe ulertuko. Martxan jartzen. Irakasleiriak ez du ulertuko. Ez du ulertuko. Eta ez da sentituko implikatuta. Beraiek ez baldin, egiten baldin baitugu bakarrik ikastarotxoak horrela, eta gaiak bakarrik jartzen modan daudelako, ze batzutan horrela egiten da. Bai. Ez dugu, egingo duguna da, jendea erre. Gorasuekin, irakasleak eta gurasuak, batzuta mazetako, ez da importantia, txorra, alako hausak entzuten ditugu, ez? Orduan, bai, alako hor badago nunein, nik uste dut. Zalantzari gabe. Bueno, poliki iritsi gara, gaurko saioaren azken txanpara, eta nik bukatzeko ronda bat edo egin nahiko nuke, pixkat gauza asko esan ditugu, adineko jendeare buruz gehiago hitz egin nahi nuen, baina oso interesgarria egon da, eta, bueno, beste baterako, beti aitzakia behar da bueltatzeko, eta orduan landuko dugu, ze horre ere badago gaia, gero eta gehiago gara gainera, gero eta helduagoa gara, gizarte honetan. Baina, bueno, pixkate labur bilduz edo ongizate mentalari buruz mezu bat bidali beharko bazenute, jakinda zein den egoera pixkat zuen inguruan eta zein dan egoera gizartean, ze gomendio, nahi baduzu gomendiotik edo ze gogoeta egingo zenuteke pixkat mai honi bukaera emateko. Zein animatzen da astera, leheno Olaiari esan diot, orain handik hasiko naiz, Alex, akaso zu? Alex. Ez naban pentsatzen gauza bat. Ez duzu entzun galdera. Naban pentsatzen gauza bat komentatzeko eta bukaeran galdu egin naiz galdera. Bota, Alex, bota nahi zinun hori. Esan dozu adineko jendearekin, ongizatea, inbertututako forma bat dauka. Hasieran oso, osasuna oso mentalak, esan nahi dut. Ongizatea
adineko jendeak, batez emakumezkoak, eta ez dugu hitz egin hor, sexu desberdintasunak ere badaude, baina beraiek adibidez, osasun ongizate ona, zugatetzen baldin badozu, edo hori inkestak badaude, adinekoen emakumezkoen artean, osasun emozional ona inoiz bizita izan dutenik hoberena. Baina ordea, gizonezkoetan ez. Eta orduan, gako bat aipatu dozu, esan dozu emateko, beira, ni gako bat emango nituzke, batez be, hasiko naiz adinekoen artean, depresioa. Gizonezkoa eta depresioa. Hor, suizidioetan adibidez, prevalentzia handiena, adintarte guztiak hartzen baldin baditugu, da 70 urtetik aurrera, eta batez be gizonezkoetan. Eta batez be, esaten baldin badotzut, depresioa ez dela ingarrantzitsua nerabezaroan beste batzu daudela, baina ostera adin nagusiekin bai. Horrekin, esan nahi dutena da, bere adintarte bakoitzak dauka bere prebentzio jakina. Eta orduan eman behar zaio, prebentzio bat, eta bakoitza eta jakina eta espezifikoa, hori adintarte bakoitzari. Orduan, zer esango nukenik? Adin nagusiekin depresioa, eta batez be gizonezkoak isolamendua, hori etapa guztietan ematen da. Gazteekin, sare soziala eta trebetasun sozialak, sare sozialen prebenitze hori, trebetasun sozialen bitartez, eta helduaroan iaz dugula ez ebitzi. Ez gutxin, ja. Inko ditugu saio gehiago, nik uste aukera izango dugula. Hau konplexua da. Pare bat hitzetan esateko. Utziko dugu beste batera. Gugeu, sartzen gaitxu horretan. Baina, bueno, lagako dugu beste baterako, ez dela asko usatuko naiz. Mila esker. Bueno, Teresa, ze ondorio atera duzu edo? Bueno, basia dela niretako, adimen emozionala da niretako base importantiena gero bizitzan arrakasta ukitzeko, eta bakoitzak abertze ulertzen daben arrakasta izanen, niretako azkenian arrakasta da zure bizitzakin posik sentitzia, zure balioekin posik sentitzia, eta hasiote moduan, eta zure bizitzari zentzua topatzia. Orduan, jo dezagun, bai guraso, bai komunitate, bai ikastola, horri benetan sinistu eta egiten jarraituz. Eskerrik asko Idoia esaldi batean. Nik esango neuko, izena duenak izana dauka. Gure gaztiek ez dira euskorrak. Eurengandik beba igual ikisi bir dugu, berba etzen dabela, azaldu etzen dabela, euren erara laguntza eskatzen dabela. Ondo eza sentitzen dugunin saiatu gaitzizan adierazten nola gauzan, baina bilatu daigun aldogunik eta pertsona egokizena, nor, noiz, zelan. Esku hartze komunitarizu nahi dut berreskuratu, ez gaitzizan heldu muturra gaixotasune hor dago nien. Eta nik pentsatzen dut, nahi jenti beba igual apur bat animau, gaur eguneko bizimodue zalantzan jarri daigun, pentsau daigun, hausnartu daigun, beste eredu batzuk, eta batu gaitezan. Alkartzaintza, nik uste dut beba igual izango dela datorren pandemien botika bat. Ados. Justo ja esan diala gauza handixenak, orduan gauza ezberdin bat, ze da gauza bat, galdera bat egiten duztienan erabe askok da nik zein leiket, ez? Orduan, ni bakarrik izan, askotan esaten dut ziet, behin ja laguntza eskatzen baldin baduzuen behar duzuna da egon, entzun, konpainia egin, ez da askotan denbora, ez? Da zure denbora ematea beste bati, ez, familiarteko bati, lagun bati, nerabeak bereziki, ez dakitela zerrin leikete, oinez, egon, askotan da egon egin konpainia entzun. Berarek ez daukazula zuk soluziorik emango dio beste batek, ez? Eta azkenian da, alkar zaintza. Ados, Olaia, Idoia, Teresa, Alex, mila esker, gauza asko entzun ditugu eta ikasi ditugu, eta tira, nahi duzunera arte, mila esker. Eta zuei ikusen zule mila esker arretaren gatik, urrengo batean bueltatuko gara. Ordura arte.